Deno daki, bezala herri txiki hauetan, zerbitzurik gabe zaila da bizitzea, ez da. Eta baita ere, ekintzak izaten die udaletxeak eta antolatzen dituztenak eta beti lokala falta eta hola ibili izan du gara eta pixkat hemen gaur inauguratuko dugun edifizio alde hortatik dijoa ez da. Esan nahi nuke baita ere, holako gauza hau, zenek ez du ezagutzen inguru hau ez da, holako proiektu polis batekin, eta zoriondu nahi juzke arkitektok adibidez, batez ere, Eduardo Mozas eta Agirre hemen induen obra zoragarri honekatik. Batetik eskerrik eman diputazio hori 6.000 euro eman dizkiu, hau obra egiteko. Eusko Jaurlaritzak 300.000 euro eman dizkiu ere bidez eta udalak 1.000 euro jarritu. Guk izena, pentsatu dugu, Goibegi izena jarri diogu edifizio honi zer hobeto ez da, izen hori baino. Daukazka bista zoragarri hauekatik ez da. Jungea pixkat, herrik eskautako araberak edifizio hau antolatzen ez da. Beko plantan dijoaz jungoie, herriko erabilerak iteko, bai gimnasioa, eskulana, pilates, eta, aktibidadeek sortzeienak iteko leku bat ez da. Eta ondoan dijoa, auditorio bat, txarlak nahi ditunak eman, aukera izango du. Erdiko plantan, dijoa, enpresantza lokala dijoazte, ulegoak. Hor gaude, oain kondiziotako pliego gatatzeko zertan, eskaerak bauzkeu, eta, pentsatze dugu, merezi dura olako herriarentzat eta herriko enpresa eta inguruko enpresak aukera izan dezatela hemen lokalak alokatzeko ez da. Eta ikusten zen bezala, goiko plantan egin duena da, parkea inguru hau txukundu pixkat eta terraza handi bat geratu da hemen. Guk legealdi honetan garbi gendeukana zan, lehenago alkate biak esan zuen bezala, lurralde ikuspegitik oreka mantentzeko ezinbesteko azala herri txikiei babesa eskaintzea. Hain zuzen ere, ikusten genituelako gainera herri txikiak eta ikusten zituzteulako ambizioz. Ikusten zen herri gehienetan, etxe bizitza berria sortu zirela, gazte jendea, familikin, aurre pila bat sortzen ari zela berriak, eta horrek ekartzen zuela mugimendu bat oso interesgarria lurralde osoaren ikuspegitik, baina exigentzia batzuk ere bai. Eta orduan guk egin genduna izan zen legealdi eserrean Landa Gipuzkoa 32 programa martxan jarri. Eta 32 herri horietan egin genduna zen alkatearekin da udalarekin hitz egin, eta esan, lagunduko ditzuegu proiektua martxan jartzen, zuek esan, zein izango dan zuentzako lehentasuna den proiektua, eta horri lagunduko diogu. Legealdi honetan 17 proiektuetatik 35 bat edorla burutuko ditugula, eta momentu honetan martxan daudenak izango dira gutxo gara 34 bat edo. Abaltzesketak ambizio aukido. Eta ambizio aukido, alkateak esaten zuen bezala, zuek konstiente zaretelako geografikoki ze kokapen daukozuen, nola daukozuen marabila hau atzekalde honetan, eta ikuste duzuelako horrek etorkizunei begira herriaren ikuspegitik importantzia daukala.